da, hau laro gehiagunekoa da. Hemen bizo noan gabe. Honek erakusten ziren egin argazki bat, ondala berrogeta mar urte. Urte dugu, berrogeta ma uste. Berrogeta izau. Bai, ateatako argazki bani ondala trentzak egin da, oso onskatzke politan itzane, bai ez. Bai, ni bai, netzeko bai. Eta hemen dabe, Jose Mari eta Jon Garaino. Gu zuzentzen. Eta ordu no, horrein be bai. Horrein be bai. Narruga ez bella. Ja, bai. Zaten dabe, ez da? Jo estoy bellissima. Hemenxe ditugu, Jose Ramon, Itziar eta Mariasun. Laro egunean, antzeslen lan bikaina egin zenuten. Eta saila, nola behit izateko. Ez dakit, grabatzerakoan da arazoak sortu ziren, ze hau berez izenez Mariasun da, eta zuzinen Asun pelikulan, ez da? Bea da Maite, San Maite eta ni Asun. Rentik. Eta askotan hau zuzendariak, a ber, Asun da, bizo. Zue, pelikulan da. Zue, bestia. Gaia bera, delikatu samarra da. Ba, ba. Homosexualitatearena eta sartzagoan, gainera. Da, bas herrian. Bai. Kontuz. Bueno, ni... Ez herrian. Bai, bai. Ez Bilbon, ez Donostin, ez. Baserri baten. Kontuz. Hori beste kontu bada. Bai, bai. Ni neure papera egiten nahiko lan daukat. Zuek hainbeste desberdin egiten, nola moldatzen zarete. Kontai da zuek, zer behar da hortarako? Laro gehi egunean nik uste dut, Juan Marik, ez daukela komedia aldetik, bos minitu ez daukos. Horregatik. Nire problema da, dramatiko utza. Horregatik. Baina polita be bai. Bera barruti dau, bakarri dauenien, nik eskuepe artrosisekin da, ja sartzen dago, ja Juan Mari, pixkate, da bakarri ikusten danien, da inutil total. Osa ez da kapaz atun pota bat zabaltzeko bez. Garbantzuarena barkatu. Garbantzuarena. Asko gustetak katzula. Azkenien, hau kotxen doizinen da, zarratzen danien, deitzo zau, ez es una puta. Jakin barik, problema zein zen, baina bate erdizien bat zegoela bat zekien arek. Erotuta zaude, Juan Maria, erotuta! Ni erotuta, zuzinan eta gizon batekin kale erdian bezarkatuta. Baina ez da zupetzazen ari zarena! Zer da ba orduan, eh? Zer da, eh? Esan ba? Zer da? Esan duzu? Alkarren lagun izateak lagundu egiten dago gauzak ondo egiten eta antzezpen lana aurrera eramaten? Ben, lan egiterakoan, nik uste dut, elkarrekin lanean eukidogun eskarmentua edo esperientzia hori lagunek izatea baino gehiago da. Osa, elkarrekin ja... Behitutxak egin. Hori, behitut ikusi eta okerri ikusi eta, bueno. Da, ez da, zerak zuzendariak esan biherrik, no, arrimate maz, arrimate menor, ez gure artean. Da, gero, bala, lagu mina gara. Bai, zurek. Bai, baitare. Irurok, bai, el trio Lara. Eko lorretan ez dut. Inor ezagutzen, lehenengo aldi izan ni pantalla baten aurrean jartzen nintzela. Eta, bueno, ez nauken beldurrik, zaten, bueno, ba, a ber, ikusiko zer dan, baina egisa da, aldamenian eukitia bat, ba, horren eskarmentua daukela eta badakizela zer di, niretzako laguntza ondisa esan, zaitik emoten usten, bala zaitasuna, eta gero oso gertuko da itziar, bueno, bere ala lagun ginen. Zuzendari ape alan, onzir, mutil gazte bi, gu veteranoak, aktorea veteranoak ginen, gure zuek ezeteko modukoak, da eure gurekin portau ziren... Laro egunean pelikulak, hainbat sari jaso zituen, ez da? Bai. Asko, hobeta... Hobeta maika, ez da, bai. Hobeta maika, ez da. Hobeta marti gora zizien ziren, bai. Hortik aparte gu bizo da kauna. Tuluzeko esperientzia kontau. Bai. Azten dire, ja, sariak banatzen eta saria pelikula honen era eta laro egunean. Bueno, zutik... Bizok... Zarreka asko ez dakiz er, barak ez da, bueno, eskertu dan hori, tarara, tarara, eta gure lekura, txintxo, txintxo. Saria... Del publiko. Publikoarena. Publikuna. Laro gehi egurien, ahi da, ahi, ahi da. Katrenen jur. Katrenen jur. Estela tokira, trake, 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 trake. Katrenen jur. Katrenen jur, klaro. La pelikula Katrenen jur. Katrenen jur. Irugarren saria, ez dakiz eta... Katrenen jur. Berri no hitxe traztuak eta gora, trake, trake. Bueno, leuzen, lauzari zeuzien, eta
lauetan, lauak guretzako izan ziren. Azkena, a la mejor interpretación femenina bai, bai, izan zan guretzako. Melera aktriz. Aktorezako honen da, bai. Zeuentzako bai. Izan zan, da gero zuzendarientzako bai. Hori da. Gero bukatu zabien. Festival honek ez daukalako sari gehiago. Egon ezkero, segurazki, katre bat jurretzako izango zala. Bai, bai, hona zan, esperintziona. Egi alda, nun baiten, biok gela berean sartu zintuzetela, bueno, bikote zinetela pentsatuz? Premio baina, karri gendu premio. Karri zuan. Ez gela barrian, gela batean. Nun aragoiaz eta hoge bateko gela. Ostra, bai, konponten biko, ni eskina baten da nire jubestien. Jue, ondi, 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 aurkezpena egin, ez. Aurkezpena egin, eta aurkezpena injagero torte jat, tipo bat, eta noiztik ezagutzen duzu Itziar da? Ba, oindala urte bete, ero, ba, ontxe, entzaiuak indazik ginen nien, eta bikoteak noiztik zarete. Baina ez gara bikoteak, gara oso lagunak, baina pelikularen gaitik, baina ez gara bikoteak. Dago gure reseña esango nuke pelikula horretan. Gu elkartzen gedian, ospitenean ez ginen, klaro, bergotan marrurte ikusi gabe, eta ez ginen ez hautzen da. Zun ongoa zeata nik eta jarra eta, ba, nik, eta ze pasatzen nuen maudan. Alako batean, oi, zua zuntzea eta, ma, eta, zuta, ni maite. Ai, ama, ai, ama, eta guri zoza, ai, ama, Hainik aurrera, eguneroko agurra goizeatan, baina ez du bakarrik mundu guztia. Ai, ama! Eta zu nungu ez da, zure eskeria zaguna txejat. Ni bere ez geta jarra naz. Claro, getariako azentua. Claro. Ai, ama! Ai, ama! Ai, ama! Ai, ama! Ai, ama, zua, xur zara! Bai. Ni maite naiz, batik antaren alaba. Ni urte bete egon ginen baitxe bizitzen. Ez dara gogoratzen ero. Ai, ama! Claro. Ni baixo erarpeia izan gure egite zitzai dala. Maite! Claro, ba. Asko aldatu zera. Be, berro eta marrote pasatitun, eh? Jakin jago, eh? Ai, ama! Ai, para el recuerdo de aquel amor. Yo tuve un ruiseñor que llegó a suspirar. ¿Para qué quiero amor si nadie me va a amar? Laro gehi egunean egin da gero, beste pelikula batzuk ere egin zenituen, esatu bat lago, El Gran Vázquez, horietako bat, 2010. Bai, bai, papel txiki bat oso paper polita, la abuelita Paz, komiketako zea bat, da personaje bat, oso polita zan. Hor, usto, Santiago Segurarekin aritu zinela? Bai, Santiago Segurarekin. Zer, iritsi dukazu, erari buruz? Ondo, ba, oso gatorra, enekan oso iritsi, bueno, a ber, enuen ez hautzen, eh? Bai, bai. Baizekan, bere pelikulen da, hortekan bakarrekan. Eta, ez, oso gatorra. Ba. No dice nada de cuáles son las condiciones, doña. Me llamo Paz, hija. Pues pedimos 1000 pesetas, ¿sabes? Pedimos. Su marido... Yo vivo arriba, con el canario. Y claro, ya somos como una familia. A Indalecio, que la gloria este, le atropelló un trolebus hace 15 años. Perfecto. ¿Cómo? Hilberri den Ales Angulorekin ere... Ales Angulorekin. Zenuen usteot labur metrairen bat. Bai, bueno, aurren hainuan hori, El Gran Vázquez, bai? Beakin izan baitare, eta geho labur metrail bat, desastres. Oso polita, oso oso polita. ¿Usted cree que se puede ser así? ¿Cómo? Mira quién fue a hablar. ¡Qué calvario de hombre, por Dios! Ya la que faltaba, ¿eh? Egia esan, labur metrai asko eta asko egin izan dituzu, ezta? Asko. Esango nizuke, bueno, amen inguruan, bada eta mama, geho bestia esan Amona Teresa, geho bestia esan robot, ura erderazko esan, robot. Eta ikaslek ere, sarritan eskatzen dizute euri laguntza... Bai, nik uste urtero, arrezko urtero indetela labur metrai bat. Bai. Ez entzaten ez jakitea haiti da hori? Ez dakit ez entzaten. Ez, da kanje petatzen dut, bueno, niretzat ez da txarra. Niretzat ez da txarra, kanje gustora egiten dut eta ondo, eta behai laundu albalitzak horrekin, ba gustora. Gustora. Hemen inguruan gauden ez, horretiko kursalen, bai. Loreak iburuz derrigorrean itzein beharko dugu, ez da? Bez, bai. Zure azken pelikula izan da horrengoz? Bai. Berezia benetan? Berezia, bai, beretzeko bai, oso. Zer sentitzen da, anfombra gorriti pasatzerakoan?
Ez da, ez da sentitzen da. Ziarraiz, buru, oh! Andrea! Ai! Ai, ba! Zemoz! Ba, nahi etorri naz, ikustera! Guste, kemenoz, kemenoz! Eh? Hombre, hombre, hori gaine oso, oso gaizki eramaten ginela, eh? Bizok, una suegra, muy suegra! Baino... Bai, bak zu pixkan. Zorionak, eh? Do, zurire bai, eh? Zurire bai, eh? Politxe izan da, bai, eh? Baina, arrokun darko deuan, eh? Zake apun gara. Tokiora. Dondaga falta. Bai, kimonoak eta prepatuta. Apa, eh? Bueno, bi itziarrekin gaude. Bai, zuek, zarete loreak pelikulako bi protagonisteta... Bueno, protagonistetako bi. Bi lore. Beste bat falta da. Beste bat falta da, bai. Kanpoti da bilelako. Da zuek ere, oraintzu Tokion sari bat jaso duzue. Bueno, kanpoan sariak jasotzeak, bueno, posa handia ematen du. Hemen ostera, historiara pasatu zineten. Bai. Ezen duten sariri jaso, herrian profeta izatea oso zaila delako, behar bada. Bai, bai. Bueno, historia bai. Pasa, baina hor gelditu da gure lana. Eta disfruta hogen duna, eta, bai. Eta jendearen bai. Kariñoa hori de sari bai. Gaudiena, baietz. Hombre, gero beti espero zu, posizio zer, aipamen txikitzu eta, bueno... Bukaerako txalosa parradak ere, zerbait behar, balio du, ez da? Jakina, jakina. Zeako estrenoko egunik. Guan tente jarritan, zean da jende dana tente jarta txaloka, bueno, dugune arrez. Gun, negar da, negar. Bueno, baina behitxu Tokion antzau. Ba, eta gustatu entzatu. Ba. Agian ez gauz horren urrun, Japoniara euskaldu, no? Jore. Ja. Bueno, argi dago elkarrekin oso ondo konpontzen zaretela. Bai. Eta horrek lan egiterakoan ere garrantzi izango du, ezta? Bai, bueno, ni bat usten dut. Baino pelikula nein behar gendun alkarrega bai. Zerratu eta bai. Hori dana. Bai. Bai. Baino... eta hori izan zen apurbe gatza ze horren ondo konpondute gero. Bai. Horri biltea alkarre ja. Mokoka. Zaizate, bai. Gaizki esaka. Ui! Ara, ara, ara. Ui, ama, ui, esatxin eten ba, zea. Nun. Tokio no, nun. Zeinik esan dizu hori da. China da, gutxeak eta japonea. Esan digute, omenaldi bada hola edo lako zerbait, así que... Hemen egon beharko, ez? Eta nigatik itorrez. Egaldi bat hartu dugu. Zu gabe hauek ez toa, senyora. Arri dago ez toa zela inora. Ala, da, gila zen. Ui, ama, ze sorpresa, iso. Venga, mutxu bat. Zierra oso guapatorri da, ne, guabezure baien. Bueno, loreak, loreak pelikulako zuzendariak. Itziarrek dio, zuek, seme bezala hartuta zauzkatela. No, gure, bai, beha ama bezala, ez da fiskal dintza, bai, ja, kasi, kasi, ama, edo, bai, aizpa esaten joan, arreba esaten joan. Bai, batzutan alderantzi ze bai izatea, batzutan gugea gurasok eta beha laba, edo lako, ez? Gehi igual, gaine, igual, gu gehi jo, batxa. Holi, erra sorpresa, no pitzatzea. Bueno, ba, bi pelikula egin dituzu eragoaneko itziarrekin. Bai. Zer dela eta? Zeu, kasaldu beharko diguzu? Ba, lehenengo izan zen egia esan, kastein batea torri zen, beste atzukin batea, eta egia esan behar deu, etzala gure favorituetakoa. Berez, ba, etortzen denean aktoreak, soketzu, ba, behar bada hau bai, beste hau bai, baino itziar zen ez horietako bat. Bai. Batipat ikuste genuen lako... Ba, ez, ikuste genuen, ba, oituta ikusteaz, telebistan, ba, Martinen paper komikoak egiten, edo yeah. Goen kaleen, ba, oso gaiztuarena, ez dakit, ez zigunen kajatzen gehiagi, ba, gure bai, asunen. Tono errealista batean, edo... Bai, inusete zamarra zan asun, eta ez dakit, ez da egun iruitzen ondo intzezakenik. Eta kastina intzun, eta gila esan, oso, oso ondo intzun, eta ziratik yeah. Jarabaki genuen beha izan bertzela. Bai, beak pentsatzen zuen ez ez, ze kastin gehiagota ditu genion, baina batez ere beste pertsonaia bati replika emateko ez. Eta beak yeah. Pentsatzen zuen, beste kastin bat, beste kastin bat, eta... Bai, bata, bestieta, geho bestieta, zato, baina nik indiar dutu, indiar dutu ez dut indiar, bai. Baina okero da, hoendikan pentsatzen du da, hola, hola. Hoendikan pentsatzen du, ez da hola okeratuta lehenengo tikan. Ez ikente galdira, joan da, Jose Mari? Bueno, exigentiak, bai, behar da, mesela. Ba, ne bat zorintzen. Ezka, exigentiak esan in behar du, eh. Da, itziarrekin erreza da lan egitea? Nik uste, baiet, bai, eske gainean, guk badakagu sentsazioa nolabait, eta batez ere film luzeetan berarekin batea sigiala. Orduan, horrek emateu baita ere konfiantza bat berari edozen gauza esateko, ez? Eta batzutan igual gehiegi, ez? Eta batzutan agian ez dago gaizki egiten, baina pentsatze dugu hobeto indezakela eta asko exigetze dugu batzutan, ez? Nire hori gustatzen zait.
Nei hori gustatzen zait. Eta argi esaten diogu, Eitziar, ez? Ez zaude ondo iten orain, ez zaude ondo iten, ez? Hoi, badakagu askatasun hori, hoi argi eta garbi esateko, ez? Ba, Jose Mari, Itziar, Itziar, ez zaude Itziar, eh? Ba, bueno, bale. Bai, batzutan astuitea, ez? Pertsonaia astuitea eta Itziar aizpuru bezala egitegu, ez? Eta ez, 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 etzea Itziar, ez? Asuntzea edo Terezea. Loreak filmanentzako argi geneukan Itziar aizpuru Teren papera ingo zula. Eta hasieratik etorri izan kastineta, baina replika emateko. Eta ni onartu beharra dakator, beldurtu initzala. Zer lehendabiziko kastinean, hasi nintzen, ez besteari kastina egiten, baizik, eta hasi nintzen, bera zuzentzen. Eta ez Itziar, hau ez da hola, ez? Eta bestea zan berez kastineko... baina, bai, eta hor nik pixkat arduratu initza, baina gero segituan hartu zen. Dena, egia zen behar da, Jose Mari ikatzizun Loreaken lehenengo bersioa, eta nik ikusten unian, Tereren interbentzioak ikusten ditu unian, ez eta nun, hau, Itziar izkuru da. Osa, batzutan bea zan, ezintzun beste bat izan. Eta orduan, ba, hor argi genuen bera izan bat zela. Eta ni oso kontentu na. Horain arte, Itziar aizpururekin, bi pelikula inditu zuen. Izango alda hirugarrenik. Ez. Oh, inbiarko da hirugarrena. No hay dos sin tres. Bai, bai, bai. Nik, egia, ez. Beak ebeti izaten du nahi du lain, eta Maria Sunpagoagak, Pagoagak, esaten dute beti, erantzate beraiekin, ba. Beak esaten du nahi du lain, laro, ba, eta zuk, laro behi unan bi. Bigarren zatia. Asun eta mei, bigarren zatia. Argentinara doaz. Argentinara doaz. Ze berez base un historia bat, baserri bat zula, Maria Sun, Argentina, anaian bizizua. Anaian bizizalako, eta hori gero pelikula ez da saltzen, baina, bueno. Ez da, gira primizia den, ala ez? Ez da, ba, ez da, ba, ez da, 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 batuatzen itzaiten jartun du eta Maria Sun bizo beste proposamen bat. Proposamen bat ingo dio. Eta zuzenduko dugu. Zuzendu eta idatzi eta igual guaktore horako mandatua. Aldatu ingo dira, papelak aldatu. Bueno, kasu itxarrenean, musikalen bat egin zen ezakete. Ze, Itziar oso soprano ona omen da. Abeslari ona da. Zan dezakete, itema de tiñez musikal bat, bera hartuko tela. Estetu ez tengo etenik, hala generoa, baina ite baldin madez hartuko izan. Danen aurri esan zu, eh? Esan dut, ite baldin madez, paper bat izango zu. Firmatuta. Hori horri alditu.